Nik ez dakit obsesioa edo mania den. Egia esan, ez dakit zer den obsesioa eta zer mania. Denok ditugu ohiturak, mania txikiak, eta nik ere bai, baina ez naiz asko kezkatzen. Ohitura horiek ez naute kezkatzen. Horregatik lasai bizi naiz. Nik entzun dut mania horiekin sufritzen badugu horiek obsesioak direla. Obsesioak gu konturatu gabe errepikatzen ditugula. Obsesioak irrazionalak direla. Nik obsesiorik ez dut, beraz. Mania txikiak bai ordea. Sukaldeko baldosak zenbatzen ditut. Etxeko eskailerak ere bai. 80 igo behar ditut egunero. Beti ezkerreko espaloitik ibiltzen naiz. Eta autoen matrikulak buruz ikasten ditut. Hau, ez duzu sinetxiko, baina diskoak ordena alfabetikoan gordetzen ditut. Eta beti eramaten dut poltsikoan panpina txiki bat. Zorte ona ematen dit. Gaur bilera batean izan naiz. Hango jendeak bere ohiturak kontatu dizkigu eta batzuk oso arraroak ziren. Han esan digute obsesioek zerikusi handia dutela gauza hauekin. Ordena, garbitasuna, eskrupuloak, segurtasuna eta perfekzionismoa. Gauza gehiago ere entzun dut maniatikoei buruz. Adibidez, etxeko gauzak ondo ordenatuta eduki behar dituzte. Normalean objektuak era simetrikoan antolatzen dituzte. Gauzak behin eta berriz zenbatzen dituzte. Puntualtasuna oso garrantzitsua dela beraientzat. Gaixotzeko beldur handia izaten dute. Medikuarenera askotan joaten dira. Belar dendetara askotan joaten dira. Eskuak eta ahoa askotan garbitzen dituzte. Ez dituzte ukitzen besteek ukitu dituzten gauzak. Etxea sarri-sarri askotan garbitzen dute. Askotan ikusten dute ateak, leihoak, iturria ondo itxi dituzten. Ez dute ziurtasunik. Denok ez ditugu sintoma hauek guztiak izaten, baina nik bai, nik denak ditut. Baina ez naiz kezkatzen. Benetan esaten dut ez naizela kezkatzen, edo agian bai. Maniakoa ote naiz? Woody Allen bezalakoa ote naiz?